egunon, Gorka txapeldun! Hombre, Mikel! Kaixo laguntzoa! Zer moduz? Hemen! Zurekin hitz egin nahi dut. Bai, etorriko zean erekin momentu batean. Noski baietz. Guazen kanpora, kriston Bai. eguraldia dagota. Bai, guazen, bai. Etorri honea. Beti ostala ditzan lanean? Bai, kastigauta, 17 urtekin aitarekin, platera garbi... Kastigatuta? Bai, Eta horrik hasi zenun pixka bat sukaldaritzan mundu honetan? bai, Mundu hau hasi edo? nintzen betik, eta gero, bera irakatsi zidan zekiena, eta... Bai, zer eskaintzen duzue? Zer motako janaria? Bada, tradizionalazko janaria, Bai. gure amona niraita Bai. ikasi nuenarekin, Bai. eta gero gure pintxo txapelketako pintxoak. Zuk txapelketa asko irabazi dituzula. Irabazi ditugu, 3 kroketa txapelketa, Bai. Nafarran, Euskal Herriko txapelketa bat, baina kriston sariak Euskal Herrian ere bai, Cuidao. eta Nafarran lehenengo bat eta 4 bigarren ditugu. Aizo, niri gustatuko litzaidake, Gorka, zuk irabazi duzun hauetako pintxo bat probatzea. Euskal Herriko pintxo txapelketa irabazi genuarekin, Izena baldaka, Itsasantxoa. prestatuko aldiazu, Gorka. Noski baietz, Mikel. Aupa, Gorka, venga, guazen, Venga, guazen. itsasantxoa probatzea. 2008ko Euskal Herriko pintxo txapelduna. Bai. Venga. Gure itsasontzian, lehenengo guacamole pizko. Jarriko diogu marra bat. Bigarrena. Antxoa marinatua, sartu hemen barruan. Gero, Venga, sartuko dugu gure gominola magikoa. Hola. iskin batean gainea. Izkin batean bai. Gero, gure antxoazko patea. Antxoaren burua. Hortxa, horixe da kapitaina. Gero, zer egingo dugu laktonesa. Tarantan, tatatan, taratan, taratan. Eta gero, antxoazko vinagreta. Eta Garrasko gero, daka hona. antxoaren... Abeitu bustana do, bai. Jarriko diogu hemen. Piko dugu. Hortxe txukuna, Yuzun perlas. Juzun, perlas. Bai, Hau nondik dator, juzun ez tamengoa. Japoniakoa. Eta gero, limoiezko esfera. Eta hurrengo pausua da? Ba, gure altxorrezko planuak. Ba, Horrela? jarriko genuke hola. Eta Eta planua gure non? planua. Bueno, Gorka, nik orain batzuk eramango ditut kalera, ea Iruñeko jendek zer esaten duen. Aio, Gorka! Aio, Mikel! Itsasantxo! Agur laguntzoa! Iruña zarra jatetxak lortu du nire kalitatezko seirua. Gora Iruña zarra, aupa Gorka. Itsasantxoako pintxoa, zoragarria. Haue denak ilara egiten ari dira nire pintxoa probatzeko. Bueno, Iruña zarreko pintxoa. Iepa, egunon! Egunon! Begira, zer da defresa eta? Avellana. Avellana, zego xua. Gustatuko litzaizuke probatzea? Vale. Aldaketa egin nahi duzu, ez? Beitu, hasi, cuidao. Galdera bat botako izut, bale? Ze izen ematen zaio ozpinan ondatutako antxoari? Ez duzu etxean asko egiten horrelakorik, ez da? Ez. Gauza importantea parra egitea. Venga, berriz! Ez du nahi. Betik hasten da, B. Eskamak. Ez duzu probatuko. A. Ahoa da. Zenbat kaloria dauzka antxoa xerra batek? A. 15, B. 20, C. 8. Esaten dut, C, 8, B, 20. 8 da, Toma! Toma! Iepa! Bai gortxe dago antxoa, kontuz. Hoixe egin edula. Itsasantxoko pintxoa. To the pinching to Iruña zarra de jatetxe. It's very good. Yes. Do you like to probe? It's very good. To itsasantxoa. Italian, fama handia daka antxoaren prestatutako pasta platera. Nola deitzen zaio? Marinara, sardinieri, putanesca. Izango beharko du. Uste duzu dela marinara. Bai. Ni B. B. Eta sardinieri. Bai. Eski sardina da euskera. Begira oso ongi. Thank you very much, betu ze ongi. Igual A, igual B, igual C. Bueno, sentitzen dut gaur, ez zute probatuko gure itsasantxoa. Agur, aio. Putaneska da. Bueno, ni jatorra naiz emango izut. Goxua da? Inporta zaizu nik hartzen maut eta eramaten ditut bueltatxo bat ematea beraiekin? So we will follow this man, he will take. Ok, entzun duzu, beraiek nerekin joan nahi dute. Follow me, thank you very much. Record English.